Humanitate eta Hezkuntzia Zientzien Fakultateak ez du inolako indarkeria motarik onartzen. 2018an, sexu jazarpenaren kontrako protokoloa onartu genuen fakultatean, izen honekin. Sexu jazarpenari, generoan oinarritutako jazarpenari eta bestelako indarkeria matxistei aurre egiteko protokoloa. 2023an protokolo hori egokitu eta eguneratu dugu. Protokolo berritu honen bidez, erakundeak konpromiso hartzen du jazarpen eta indarkeria jarreren aurrean neurriak hartzeko. Protokolo honen ardatzean dago interpretazio esparru feminista. Kontuan hartuko dira honako esparruetan gertatzen diren indarkeriak. Indarkeria eta jazarpen sexuala, sexu eta genero identitatearekin lotutako indarkeriak, eta genero adierazpena eta sexu orientazioarekin lotutakoak. Protokolo aplikatuko da fakultateak eragina duen eremu guztietan. Kampusetan, ikasketekin lotutako espazioetan, esaterako praktikak, ero ikasketa bukarako lanak eta abarretan, eta unibertsitateak antolatzen duen eta babesten dituen jardueretan. Kontuen hartuko dira espazio guztiak, espazio fisikoak eta virtualak. Protokolo honen baitan hartzen dien langileak, ikasleak eta fakultatearekin lan harremana duten kanpo erakundeak eta bisitariak. Antolaketari dagokionez, azalpen labur bat emango dugu. Fakultateko 6 lagunek kudeatuko dute sexu jazarpenaren kontrako protokoloa. Kampus bakoitzetik ordezkari bana. Berdintasun batzordeko ordezkaria, dekanoa eta komunikazio arduraduna. Batzorde honen ardura izango da ikertzea, kautelazko neurriak jartzea eta kasuak ebaztea. Gainera, harrera taldea egongo da. Kezkak, kexak eta salaketak jasotzeko taldea izango da. 6 lagunek osatuko dute talde hori, kampus bakoitzetik 2. Harrera taldeko helburua izango da esparru seguru bat eta akonpainamendua eskaintzea. Protokoloa denon eskura dago webgunean. Gainera, urtero sozializatuko da ikasle eta langileen artean.